Jupiter eguzki sistemako planeta handiena da, gasesko planeta erraldoietariko multzoko bat. Bere atmosfera hidrogeno eta helio gasez osaturik dago, eta ez dauka gainazal solidorik. Baita beste konposatu batzuk daude, ura, metano edo amoniako adibidez. Teleskopio batetik behatzerakoan ikusi egiten dugun hodeik gainazala amoniakoz oraturik dago. Eta geruza meteorologiko moduan ezaguna egiten da atmosferen zatia non fenomeno meteorologikoak gertatzen diren. Gainazala hau gutxi gora bera, ura kondentsatu egiten den tokitik edatu egiten da tropopausola arte. Hau da, amoniako hodei estalki horretatik 80 kilometro gutxi gora bera betik, eta goitik beste 30 kilometrora heldu egiten da. Jupiterren atmosfera aztertzerako orduan bi tresna nagusi erabili egiten dira, alde batetik behaketak eta beste alde batetik eredu numerikoak. Behaketak izan daitezke bai lurretik teleskopio bidez egindakoak edo bertara bidalitako misioek egindako neurketak. Hauen bidez, atmosferaren hainbat propietate ezagutu ditzakegu, adibidez, haizeen abiadurak edo atmosferako temperatura. Behaketekin baita aztertu ditzakegu bertan dauden fenomeno batzuen propietateak. Fenomeno hauek izan daitezke zurrunbiloak, oso ugariak direnak Jupiterren, uina atmosferikoa edo ekaitz konbektiboak, baita nahiko fenomeno ohikoa dena. Hauen kokapenak, tamainak, abiadurak aztertu ditzakegu, baita atmosferaren edo egitura batzuen koloreak edo kolore aldaketak. Eredu numerikoekin ordea, ikertu ditzakegu atmosferako zuzenen behatu ezin ditugun beste propietate batzuk. Hauek behaketekin konparatzerako orduan lortu egiten diren emaitzak. Esate baterako izan daitezke fenomeno batzuen sakonarari buruzko murrizketaren bat eman, konposatu batzuen ugaritasuna baita limite batzuen artean ezarri, edo hodei desberdinen altuerak eman. Jupiterren gertatu egiten diren fenomenoak ezagutza garrantzitsua da, horrela lurran gertatzen diren fenomenoak ikertu ahal izango ditugulako beste baldintza oso desberdin batzuetan. Desberdintasun hauetariko batzuk, adibidez, dira Jupiterren tamaina askoz ere handiagoa denez, Jupiterren gertatzen diren fenomeno batzuk lurraren tamainarenak baino handiagoak dira. Eta orduan ikusi ditzakegu fenomeno horiek beste tamaina askoz ere handiago batekin. Bestalde, Jupiterrek 10 ordutan ematen du bira bat bere ardatzaren inguruan, eta orduan beste indar fisiko batzuk, Coriolis indarren kasuan adibidez, garrantzi handiagoa hartu egiten dute lurrean baino, eta hauen fenomeno efektua baita aztertu daiteke. Baita, Jupiter eredu moduan hartu izan da exoplaneta batzuen atmosferak ikertzerako orduan. Beraien izarren aurretik igaro egiten diren exoplaneten kasuan, eta exoplaneten ikerketa gaur egun pilpilan dagoen gai bat da. Orduan, honengatik interesgarria da Jupiterren atmosfera aztertzea, eta baita lehenengo arrazoiarekin lotuta eguzki sistemako beste planetenak, planeta bakoitzak bere berezitasunak dituelako. Jupiterren atmosferari buruz oraindik galdera asko gelditu egiten dira erantzuteko. Nahiz eta azkeneko urteotan Juno misioak galdera hauetariko batzuk erantzun egin dituen. Adibidez, erantzun duen galderetako bat haizen sakonenari buruzkoa da, hauek sakonak direla topatu egin dituelako, 3000 kilometro datu egiten dira planetaren barrualderantz. Bestalde, galdera asko gelditu egiten dira fenomenoen denbora aldakortasunarekin, egonkortasun eta sakonerarekin lotutakoak. Adibidez, nahiko harrigarria da, Jupiterren orbangorri handia azkeneko 180 urtetan zehar behatu izana iaia jarraitu baten. Baita posiblea da 300 urte izatea adinez. Bestalde, atmosferen dinamikarekin lotuta, baita uraren kondentsazioak daukan paperak garrantzia dauka, eta hobetu lertu behar da. Horretarako oso garrantzitsua da uraren ugaritasuna sakonean ezagutzea. Junok honi buruzko lehenengo emaitza bat eman du, baina oraindik gehiago aztertu behar da zein den bere banaketa planetako beste puntu batzuetan. Junok baita beste galdera berri batzuk sortu egin ditu, topatu ziren emaitza batzuk topatzerakoan. Esate baterako, amoniakoaren ugaritasuna ikusterakoan bere banaketak galdera berriak sortu egin ditu, ez zelako espero zena. Eta baita, Junok eman duen beste galdera berri bat da, izan da poloetan behatu duen egituragaitik. Bertan, zurrunbilo bat dagoelako erdian eta beste hainbat zurrunbilo ingurutan. Eta hau ez da beste planetetan behatutakoa.